Airetik ikusita urtegia dirudi, ez da modurik jakiteko alorra zer den eta ibaian onden. Urpean 100 hektarea brokoli eta azalore, ustelduta edo usteltzen. Ahora cuando va a cultivar todo esto, será para agosto, será cuando empieza aquí otra vez a cultivar. Nekazariak herritarrak oro arkezkatuta daude, urremari eskasagoarekin kalteak 2003 eta 2007ko uholden adinakoak izan baitira. El río está sucio, entonces hay matizos, árboles. Urteak dira ez dutela Ebro ibaia garbitzea baimentzen, ekosistema bere naturalean gorde nahi da. Zaborra pilatuz joan da, eta uholdeak gero eta ugariagoak dira. Queremos naturaleza, queremos pájaros, queremos todo como el primero, pero sin que nos perjudique. Nekazariek ez dute asegurua kobratzeko arazorik izanen, baina horrek ez du esan nahi arazoa konpondu denik. Uztabiltzen eta bereziki eraldatze industrian jende askok lan egiten du herriberan, emakumeak gehienak. La cooperativa tenía perspectivas de emplear a 80, 90 personas y con esta catástrofe pues se va a quedar en... Brokolia eta azalorea ustelduta, Ingalaterra eta Eskoziara saldu oizen 180 ez da prestatu beharrik. Izoztuta saltzen zen produktua prestatzeko ere ez da langilerik behar. Todos esos kilos que no se producen no se fabrican, con lo cual es mucha menos gente para trabajar. Langabezi tasa goratu eginen da uholdeak nekazariak ez ezik Ribaforada bezalako herrietan denak zigortu ditu. Zuzen edo zeharka ia biztanle denak herriko baratzeetako aberastasunetik bizi baitira.